Ezin zen bertze modura izan eta Banskik bere dokumentalari izen zirikatzailea paratu dio zinez. Museoetan egon ohi da ohar bat, otoi, atera, souvenir, denda zeharkatuz. Eta hortaz bada, hortik egin du tira ingelesezko izenburua osatu aldera Exit Through the Gift Shop. Ez dugu bere aurpegia ezagutzen eta dokumentalean ere buru berokia darama Banskik aurpegian eta badaezpada ahotsa zurrundu du. A documentary about me, but he was actually a lot more interesting than I am. Guztia jendaia famosoak, konsumismoa eta artearen diru ustelkeriak salatzeko. Nork eta berak New Orleans, Palestina eta bereziki Londreseko paretak oihalerako hartu izan dituen kaleko artista miretsia bezain gorrotatuak iritsi baita ezkutuan New Yorkeko edota Londreseko arte modernoen museoetan bere lanak zintzilikatzera. Banskik dio ikustezina izateak ahalmen berezia ematen diola, super botere bat. Norden ez dakigu, dakiguna da Bilbon egona dela eta bere grafitietako bat Zorrozako auzoan ikus dezakegula. Azken buruan, dokumentalak karriketako artea goraipatu nahi duelako, artisten arrisku eta konpromisoak. Grafiteroek honen guztiaren ikur Banski dute, baina dagoeneko iritsia da bera arte garaikidearen mito izatera.